Derion! Tximintxekin Batera! Egin daigun topa! Abenduak 3, Euskaldunon jaia edo Euskal Herritarrena. Zalantza, maiz, bertakoa bai, baina euskaliztuna ez, kale. Biek pare ala beharko luke. Dun, tar, zale, atzizkiak anitz, baina erroa bakarra, euskara. Eta saio honek sortu zian batez be herritarrengandik sortu zen kezka batetik, ez? Bergarako euskaltzale talde bat hasi izan batzen, pixkat zalantza zeukalako ia gaur egun Bergaragan euskaran biharrak asetze zian edo ez, eta horrei erantzuteko asmoakin, ez? Balorazioa oso positiboa egiten dugu, 40 pertsona inguru elkartuga hori uste dugu asko dela Bergara moduko herri baterako. Eta gainera nabaritu duguna da asko, jendean artean ilusioa zegoela, ilusioa eta parte hartzeko gogoa eta lanerako gogoa, orduan oso pozik gara. Ongi etorri, Bajir naiz, Reizumbukoa naiz. Kuzin zaudete jendea, txalo. Kuzin zaudete jendea, txalo. Nahi duzue jendea, txalo. Euskal Elkartea Aisialdi talde, bertso, eskola, batukadak, denetik ikusi dugu hor. 42 taldek hartu dute parte eta finalera 4 sailkatu dira. Euskararen Jekanan 3. edizioko final handia. Euskaraz eta euskararekin divertitzeko lehiaketa izan da. Un pitulín agora, baina bueno. Nola biderkatu euskaliztunak? Nola biderkatu euskara gaitasun? Mintzalagun egin, ez? Ni banoa.
Ez dago trukorik. Euskara hobetzeko eta hiztunak ugaritzeko magia, zeure esku dago. Astean ordu bat, bider 6.000 mintzalago. Astero batzen gara. Euskaraz hitz egiteko. Eta soltatzeko.